Festivaletako karteletan ikusten diren talde asko dira gizonezkoak eta gizonen frontmanak bezala ez, edo talde guzti horiek pixkat aurpegi hori gizonak ematen dutena, eta emakumezkoa badala gutxigo ikusten da irudi bat. Ez klasifikatzen, bestela, gero aurkezteako garaian askotan ikuste hor atzetik daukezun burue jartzen duen hori, diskografika hori, o lo que sea, eskatu bizuna. Hobeto nau, hobeto jeriko ezu asko zein, eta jeriko asko zentzule gehiago, eta hobeto honak egin bestela. Badazpena garri esatea. Batiko, gizonezko, gizonezko taletu da, eta como, negatzen nahiz afirmazioa egitea. Ez dena baino ez honetik. Zetuloko gogoan eukan batez ere gaur zuekin izateko, badakizelako leku baten bila gabiltzala, batez ere emakume musikariek Euskal Herrian behar duten leku horren bila. Eta zer esango dugu, betikoa, gaur egunean jarriko dugula fokua, emakumeak izango ditugula beti bezala ardatz, beraien bizipenetan jarriko dugulako fokua. Gaur batez ere, pil-pilean da urte asko da bilen gai bati buruz hitz egingo dugu, eta hau izango da, emakumeak ekitaldi eta jaialdietan daukaten ordezkapen horretan, edo, kasu honetan ordezkapen urri horretan. Musika jaialdiak eta ekitaldiak beti izan dute lotura zuzena, batez ere musikarekin, baina baita komunitate sentsazio horrekin ere jende asko bezun delako berari gustatzen zaion musika entzutera. Baina hor badago arazo bat, ez garena konturatzen, eta da emakumeak badaukatela nolabaiteko postura ez egonkor bat, azkenean beti ikusten dugulako bai kartelburuetan, bai karteletan gainditzen dela gaur egun ere gizonak direla. Euskal Herrian kasu askotan emakumeen presentzia festival eta jaialdietan oso urria da oraindik, eta oraindik hori ez da bat ere kasualitatea, izan ere estereotipoek, sektoraren egiturek eta gizarteak jartzen dituen estereotipoak ere badutelako oso eragin nabarmena horretan. Eta gaur hirugarren atala da, ikusgarritasuna, ordezkaritza eta espazioa aztertuko ditugu hemen. Eta horretarako gaur Ane Negeurela daukagu gurekin, abeslaria eta nogeneko abeslaria. Bere ikuspuntua gainera ez da bakarrik musikan zentratzen, beste alor batzuk ere landuko ditugulako, eta baduelako ahotsa beste esparru batzutan ere. Kaixo, Ane, zer modu? Kaixo, arratsaldeon, oso ondo? Lehenengo, beti egiten dudan galdera egin behar dizut, eta honi hasiera emateko beti galdera berdina egiten dugulako. Niretzat oso garrantzitsua zen podcast hau esterakoan, emakumeak esaten duten horretan, atala grabatzerakoan seguru sentitzea dauden toki horretan. Eta horregatik beraien izten dit aukeratzen nun nahi duten grabatu atala. Zure kasuan tabakareran gaude, gainera honen dela gutxi nogeneko aurkezpen bideoa egiten duten hemen, aste nagusiko kontzertuarena. Zuretzat zer da toki hau? Niretzat toki hau izan da, justo kontzertu hori izan zela, kontzertu oso berezi bat guretzako, hori erakusteko leku bat gure lagunei, gure familie, gertuko jendea etorri izana, eta hori konpartitzeko leku berezi bat, da hola, justo pareta honen eta palomita eta guzti hor konpartitu genuen oso momentu polike, eta aparte eta bakalerak dauke beste esan nahi bat, ze horratzen justo dago Kristina Eneako parkea, eta esan genezake nogen hor sortu zala pixkat. Ze lehenengo aldiz, Markel eta Alexekin gelitu nintzena izan zen parke horretan. Orduan, hemen gertutasun honetan, moitzen da nogenen sorkuntza eta gauza pilo bat. Zure ibilbidea musikan handia da, gogoratuko dugu nogenen 10 urte betetzen dituzuela honetan. Eta ekitaldi eta jaialdi askotan egoteko aukera izan duzue, eta gainera ez bakarrik Euskal Herrian, Espainian ere eta mundu mailan ere izan duzue aukera. Euskal Herrian musika jaialdietan emakumeen ikusgarritasuna urria da, baina mundura begiratuz behar bada oraindik handiagoa, eta adibidez 2019an euskarazko musikaren azokak egin zuen txosten batean esaten zuen emakumeen presentzia jaialdietan, karteletan 40% bakarrik zela, alderatuz gizonekin. Eta hau gertatzen da Euskal Herrian, herriko jaietan eta hemengo jaialdi txikietan. Zuk musikari bezala lehenengo lerroan bizeta daukazu pertzepzio hori?
Nik uste hori badala datu real bat. Osea, festivaletako karteletan ikusten dien talde asko dira gizonezkoak eta gizonen frontmanak bezala ez, edo talde guzti horiek pixkat aurpegi hori gizonak ematen dutena, eta emakumezkoa badala gutxigo ikusten da irudi bat. Pixkat gai honi buruz eta irakurtzen naizenetan, ikusi izan ez dut, inkluso portzentai txikiago, algo horre esaten duzu, baina festival batzutan ikusi izan dut eneko 4, eneko 10, eta esaten, behira badarela emakumez osatutako, o emakume gehienok dieneko, edo frontwoman dieneko, ezakit, pilo bat aukera, pilo bat talde, eta hala ere jarraitzen dutela izaten, bai kartelburu, bai gehiengo, gizonezko talde, hori da reala. Bai, nahiz da aurrerapenak egiten ari garen orokorrean, zuk esan duzenuke emakumeen ordezkapena jaialdietan egonkortzen ari dela, edo oraindik asko dagoela egiteko eta gizonezkoak nagusitzen direla nabarmen? Nik uste badala zerbait pixkanaka aldatzen saiatzen ari geana, motel dijoana, baino badi joana. Nik bai uste pixkat geroz eta ahots gehiago daukeulare bai, gure bai pixka borrokatzen ari gehala, saiatzen gehala ezakit komunikatukin, ezakit ez, gure borrokakin pixkat hori erakusten, eta ari dala pixkanaka aldatzen. Egia da, oraindik ere nabarmentzen dela, batez ere estilo konkretu batzutan, beti rapa edo elektronika edo lako generok igual askotan lotu izan dira gizonezko batekin, irudi hori de alguien tekniko, norbait autentikoa egiten zerbait, eta askotan igual emakumea lotu izan dela pop abeslari izate horren musikarekin, bai. Bai, orduan, nik uste hori guaindik bada hola, gure realitate horretan, baina ari dala pixkanaka aldatzen. Bai, gainera, askotan esaten da, hau dela arrazoi estrukturalak daudelako, estereotipoak handiak direlako oraindik, eta industrian orokorrean arrazoiak ere badirelako. Baina, zu badiez barruan egonda, zuk zergatik uste duzu behar badan jaialdi batean ez direla horren beste emakume talde deitzen? Zaila galdera hori ez, zergatia, ez dakit, baina nik uste dut badalare bai historikoki eta dala mundu bat gizonezkok moitzen dutena. Osea, ez dakit, diskografikatan bai, kontrataziotan, produkziotan, gehienak gizonezko di. Osea, ez dakit, inkluso pixkat barruraka behiratzen gure diskografikan bai pixkat ahots gehiena edo pixkat ibiltzen dienak gauzak moitzen, gizonezko di. Nahiz da emakumeek badaren eta nik uste geroz eta gehiago sartzen nahi dien mundu hortan, baina gehiengoa gizonezkoa da, nik pentsatzen dut horrek bai zer ikusi daukela gero ze talde kontratatzen dituzun, ze irudi eman nahi dezun, eta badatorrela pixkat hortik estrukturalik izut esan dut eta historikoki bai hola izan dalako. Bai, eta baina, nik uste aldaketa txikiak antzen bate diala, baina zuk agiez ikustezu jutezean festival horietan edo jaldeialdi horietan emakumeen ordezkapena hor daula. Nahiz da hurria izan, zuk ikustezu badaudela eta dauden horiek bintzat agotxatzen zautela horretetan. Ikuste baietz. Ni pentsatzen bali madet festival baten eta pentsatzen bali madet ze talde ikusi dituten edo ze... Eta badauket sensazioa emakumeek ikusi izan ditutela eta emakume potentek ikusi ditutela, eta ostras, utzi dutena aztarna festival horretan egon naiz eta jendeak ikusi nau. Bai iritze zait badaola aztarna hori. Gutxienekoa dela ere bai, beste talde asko egongo dira, ez dienak igual ez dutenak hainbeste hori hartzen eduki, baino badauket hola sentsazioa emakumeek badarela eta zuk esan bezala ahotsa altxatzen dutena. Askotan esaten dugu, emakumeak, askotan esan da, eta hori nahiko fuera da, ez dutela musika munduan denbora luzez iraungo. Batez ere, adin kontuagatik eta askotan esaten da, gizonezkoak behar da egon daitezkela irudien dutela kantatzen. Eta emakumeak, batez ere mainstreamean popean ibiltzen direnak, ibiltzen direnean adin bat esaten da, ja ez du salten, ja... Hola esaten duzu eta ez dit harritzen. Esatezu, baina ibiltzen zain pasatzen dela berdine pelikulatan, aktor eta mundu hortan, eta berdin, ibiltzen zait emakumea historikoki bai ikusi dela,
marketing produktu bat bezala, eta ez zaizunen iruditzen horrek salduko dola, ja ez dala ederra, ja ez dala dizula dirurik emango, ez dala, pues, retiratzen da eta beste horrek jartzen da. Gazteagoa, salduko duena... Ez, eta gizonezkotan ematen du, gainea adinakin, atraktibotasuna dutitea da, eta gainea zen badakin, eta zen lan indon, eta ze hona dan. Bai, hori nik sentsazio berdina dakot. Nik esango duke batzutan arazo hori ere badela lehen hitz egiten una struktura arazo bat daolako industrian, baina baita gizarteak eta publikoak jartzen dituen estereotipoak. Nik ez galdetu nahi nizun nogen talden neskak bi bakarra izate, olatzetazu, eta bestek gizona dira. Zuk ere sentituzu noiz bai olatzetazurik kaso gutxi goite zaizuela erabaki bat hartzeko asmoan. Ez talde barrun ez dut uste, baina taletik kanpo adibidez, gehien zute zaiela beste hiruei zuibila baina. Nuke esango emakume izateagatik edo ez izateagatik. Igual alor batzutan, hartzena kontutan horretik esaten dena, igual gehiago dakilako. Diseinoi buruz, ez? Disko baten diseinoi buruz, nik ez dauketi daike. Olatzek igual ez da, baina jokinek ez da. Gero ez dute kaso ingo, eta Alex eta Markele gehiago dakite hori ikasi dute, baina ingenieroa de diseño ikasi dute eta gehiago dakite, eta gehiago itzen gaute eta kaso egin zaila, baina igual beste gauza batzutan, bazakit, zenbat ahots nolako, zen, igual nahi gehiago egin zaila beste batzuk. Osa, nik uste ez da hola hain lotuta igual, hola bizi izan denik, ez da hola hain lotuta genero zea ikuspuntu horrekin, baizik eta igual bakoitza dituen ezagutzan arabera. Eta, bueno, alde horretatik ondo, ze ezakit, egon gehan lekutan, ezakit gure diskografikan edo joden lekutan, alde horretatik behintzat ez dukitzea sentsazio hori positiboa da, ez? Baina, bueno, pentsatzen dut beste egoera batzutan egon izan banitz, igual eukiko nola sentsazio hori. Adibidez, bat duen izun, olatzen kasuan, da bajista eta neska. Baila nahiko arraroa. Adibidez, Lorenekanek, berakoko bajistak ere, askotan esan izan du emakume eta bajista izateagatik asko diskriminatu paiola. Aizu kolatzen gan ikusi dut hori. Askotan gainera, berak kontatzen zuen kontzertuetara joaterakoan, teknikariek, soinu teknikariek eta ez dutela serio hartzen egon bintzat, zuk asko ez dut bakoa jotzen duzu, baina nahikoa egiten duzu. Olatze galdetu beharko genioke, abertze sentsazio dauke. Emakume eta bajista izate hori, egia da badala irudi berezie, gaina gugea bosteko talde bat, eta bateria da gizonezkoa, abeslaria da emakumezkoa, dalak como tipiko, normaltasun horretan sartzen den esbezua, abeslari neska bat, bateria mutil bat, Alex gitarra jotzen duena, gitarrestak, ikusi izan die neska gehiago, bajista baino edo bateriak ebai gutxi ikusten die, neska gehiago igual. Gero Markel dala multifuncional, itentu gora bera, hori eta gero olatz, bajo jotzen duela eta badala irudi berriago bat talde horretan. Egia da ere bai guk egiten deula lan asko beti teknikari berdinekin. Eta ja badiela nogenen parte bezala eta orduan ez dauke sensazioa olatzi gemela zute zaionik. Holakotan bai, gehiago igual ikusiko zen kontzertuetan beraiek jartzen badizute teknikaria horrelakoetan igual. Igual, ez dakit, beda, olatzen egitzen eta porque ez dioet inoizola zuzenki galdetu eta ez dakit sentsazio hori euki dezaken edo ez nahi, ez zaiti iruditu inoiz diskriminatu diotenik, baina, klaro, hori da oso norbaitek sentitzen duen zerbait eta ez dakit esaten bere ahotik. Ez azkenean pena ematen du, baina oraindik bajista edo bateria emakumeak arrarotzat jotzen dira. Hori da, ez dare asko, ez die asko, ez? Erakusten, olo que sea. Gehiago hori, igual. Probablemente gehiago hori, leheno esan den guztia honen arira. Baina badare, eta gaina oso onak, nik ikusi dituten bateria, ikusi nun egin genunen 40 Principaleseko Bilboko antzokin, kafe antzokin, hor, kontzertu txotxikik bezala zen artista desberdinekin, eta Maren ikusi nun, zeukela bere bandan bateria bat usteet katalana zala,
gelitu nintzen flipauta. Ze hona zan, zakit eta beste asko ikusi ditut oso onak direla eta pena maten, no? Bai, gorkazuk ere izango bai. Jo, ez dakit, pena bada, hori ez izatea egunerokotasuneko gauza. Bai, eta rarozat jotzea, baina publikoaren aldetik. Bai, askotan, beste ataletan hitz egin izan dugu, emakume bat eszenatokian, edo gizon bat eszenatokian, kritikak oso ezberdinak izango direla. Badagoela egitura aldetik sekulako ezberdintasuna, emakume askotan kritikatzen zailako nola jantzi, nola kantatu, eszenatokian ze gauza jartzen dituen, gainera zuek estetika asko lantzen duzue eszenatoki gainean. Baina gizon batek egiten badu bera bakarrik atera ezer gabe eta kantatu, ez da ezer esango, emakumeak egiten badu bai. Bai, de hecho, ni iguale bai abeslarien naiz eta beti erdialdeen eote hori ez, jantzik oso landuta dagoen, jantzi hau jarri guain aldatu, guain soinekoa, guain besteat, igual gainontzekoi etzaile ematen garrantzi guzti hori ez, eta ezakit horregatik izango den konkretuki, baino nire gana etorri izan da jendea gero, ze hauts polite daukezun, o ze soineko polite daukezun. Askotan da hori, ez? Eta ezakit, gitarristan gara juten dienen, igual gehiago esaten diote Guau solo hori. Guau solo hori, ze gitarra, ze zer, teknikora jotzen dute, ez? Bilei zez esateakon, eta gure gana etortzen dienen, bada irudiarekin zer ikusia dagoen iritzi bat, askotan. Eta bai, hori nik uste nire azaletik bai nabaritu dela. Adibidez, galdetu nahi dizut, aurreko atalean salari galdetu nolako eta piskatzen nolako deskolokatuta, baina zure ustez nobenen ibilbidea ezberdin izango litzateke 5 gizon egungo balioa? Bai, desberdin izango zara. Baina desberdin izango zen bai, izango balioa 3 mutil eta 2 neska, baina guztiz desberdin. Osea, gu izango ez balioa, bai. Duan eta berra da, Aleix, Markel eta Jokin zeudela, baina ez dut alatzen hor da izbeste. Beste 2 mutil, bai, aldatuko zan, sentsazio dira. Zakit hori uste dut ez dela positiboa, osea, uste dut taldeek dauken esentzia hori, osea, bai pentsatzen dut nogin dela dana dauden pertsonengatik, bai. Eta izaera daukela geanak gehalako, eta ja ez genero kontue edo ez kontue, baina 5 gizon izango bali mazien, gizon izateagatik desberdin izango zan taldea? Ba, igual bai. Eta ja ez dakarrik 5 pertsona desberdin dielako, 5 gizon dielako. Zaila da osa galdera, bai, baina pentsatzen dut desberdin izango zala, eta gizteatik. Bai, adibidez, aurreko ataletan galdetu izan dut, adibidez, 2 talde, bat dena gizonak eta beste emakumean, abesti antzekoak egin da, eta momentu berdinean kaleratuta diskoa, arrakasta gehiago zeinek eukiko dugu. Orokorrean esaten da, gizonei behar bada serioago hartzen zaila emakumei baino. Ikusita 5 gizon eszenatokian segurtasun gehiago ematen dutela, 5 emakume baino. Berez pentsatzen jarrita zenbat bakarrik emakume talde ikusi ditu. Ja, eskoetan nahi pentsatzen, hain naiz pentsatzen, mutil talde tipiko internazionalak, ez? 500.000 etortzen zaizkit burura, eta emakumeetan Spice Girls, gero horre pop koreano egiten duten talde bada hori gain dana neska gehienak. Hola, hain naiz pentsatzen pixkat internazionalki, incluso errexago izateko, eta bai, kostatzen da. Bai, ez da horrexan. Bai. Eske, hileno inezun galdera hori, ostras, eske, bada penagarria esatea. Ba, fijo, gizonezko osakutako talde dut zela arrakasta gehi. Osea, da como, negatzen naiz afirmazioa egitea. Osea, ez dena nahi, baino izonekin. Bai, eta gainera, zaila da azeptazio hori. Bai, zergatik, hori da. Ez dena nahi, ez? Bai, adibidez publikoaren aldetik sentitu duzu noiz bai kritikatu izan zela edo beste begi batzuk ikusi zutela. Azkenean, nahi edo ez, irudi publikoa izan da eta abeslari izan da azkenean lehenengo lerroan egon da, nahi gabe ere bazara
kritika guten zuri. Foko bat bezala. Pentsatzen dut izango dela horren parte. Gainean hogenek badauke historia bat, non abeslari aldaketan da, konparaketak egon dien, bai, eta sentitu nahiz horren parte. Ni saiatzen naiz bai sare sozialetatik eta urrun baten, ez daukit Instagrama, ez daukit hola ezer, eta bai. Ez daukit ez bat aldeko Instagrama deskargatuta, ez daukit ezer, eta orduan saiatzen naiz ez sartzen hor, ezertako. Ez dakit, ditu irakurtzen komentariok eta hola, eta hala uste jendea ez dala gurekin besto bat ez ditu jartzen. Ez du, nahiko fandom poren onkozitzen. Bai, esan nuke maitagarri bezala dela, zabadiela goxoa, fandom goxoa dela. Baina bai, entzun ditu gauzak eta sentitu naiz konparatua, kritikatua, gauzak ez badie guztiz, ni banaiz bastante perfekzionista, baina igual noiz bait ez badie gauzak hain ondoin, kritika hori zeatik ez edo bai, hori nabaritu izan dut, baina bueno, saiatzen naiz. Hortikulan, bai, egiten. Bai, gu musika munduaz hitz egiten ari gara, baina zure ibilbidea ez dago musikan bakarrik, aipatu duzu behin baino gehiotan medikuntzan ere badagoela. 2018ra jo nahi dut gogoratuko duzu, medikuntzako graduazioan diskurtso bat egin zenun, bertan salatzen zenun emakumeek praktikan jasotzen duten matxismoa, eta euskararen aldarrikapena ere egin zenuen, oso garrantzitsua mundu honetan, eta batez ere Euskal Herrian. Gainera uste dut orduan izan zela taldea uztea erabaki zenuena mirra prestatzeko. Egia da momentu garrantzitsua izan zela zuretzat, eta diskurtso hori nik uste dut ez zela izan bakarrik zuretzat garrantzitsua, bazela garrantzitsua ere Euskal Herriarentzat kasu ikusteko modu batera edo bestera, bazkenean ze borroka daukazuen, eta ezagutzeko egoera eta ezberdintasun, genero ezberdintasunak ez daudela bakarrik zona batzuetan, nik adibidez medikuntzan inoiz ez dut pentsatu zenolako ezberdintasuna den genero aldetik, eta hor zuk salatu zenuen. Oso interesgarria iruditu zitzaidan hau ikusi nuenean ikustea profesio ezberdinetan berdina gertatzen dela, patroi berdinak errepikatzen direna, paternalismoak hor jarraitzen duela, eta badela emakumeok egunero borrokatu behar duen zerbait, nire aldetik azetaritan ere, 1000 kasutan ikusten delako. Zuk adibidez diskurtso hori egin zenuenean, nola sentitu zen? Bera, diskurtso hori prestatu genuen klaseko taldetxo baten artean, jende desenten artean. Genuen mezu konkretu bat eman, hitz gutxikin eta gauza potentek esan, gaina modu poetiko baten saiatu ginen egiten, eta nik uste diskurso potente bat gelditu zela. Egia da nik eman niola hotxa, baina izan zen beste pertsona askoren lanare bai, eta efectivamente, ja ez medikuntza bakarrik, sanidabe arlon da ikaragarri da, ematen den aldea. Justo gaur, nik iten den lan etxeko hospitalizazioa. Eta nire kotxean juten gara erizaina eta mediku. Eta gaur hain izan erizainak intzaiten gero podcastoan mokela, eta zer buruz izan ezan, eta zer, eta sigia intzaiten hori buruz. Eta esan dugu, eske, musikako munduan, eta zakizetan esan dugu. Gure arlone bai, ze pasadadan, ze desberdintasun eraun, adibidez. Ez dakit, erizainak beti lotu izan dela emakume baten irudia zaintzailea, ez? Bai. Egie da ere bai, sanidade mundu hortan emakumeek geroz eta gehiago gara, osea, gehiengoa emakumezkoa dela. Nik uste horre bai zaintzaile paper hori oso sartuta daulako guregan. Bai. Eta ez zaigula hainbeste kaso egiten gizonezko bat izela, pizki hori, hola da. Zu sartzezea paziente bat ikustea, bari bat emakumea, eta bari bat gaztea, olbida. Asko seriedade gutxi gotin hartzen zaituzte, gutxigo dakizula ematen da poretxo bezala, nahi galdetu izan diate, inkluso paziente bat esploratuta gero, gauza guztikin da gero, eta galdetu, nintzatu medikuen? Bina eta ez dizu balio. Benetan, ni nahi zure medikue. Gero zen dizu, klaro, eskiz nekin oso medikue. Ostia, hori sartzen da gizon bat, batez ere helduagoa balin bada, esatizunik, ez dut bat serio hartuko dute, esatitun gauzak egia izango dira seguro, nire txistak eta hori ikusten da. Bai, zadez,
bi munduak oso presente dituta. Ze ezberdintasun edo ze berdintasun ikusi dut bi mundu hauetan. Zetu gaina bi mundutan zaude esatuta eta bi mundutan dauzkazu genero ezberdintasunak. Berdintasunak, pixkat hori, pixkat hori, seriago hartzen dira gizonezko, teknikoago bezala dira, bai musika iten, bai medikuntza praktikatzen. Gehien, beti da, iten dutela gehiago bat dutela, dena hobetu dutela, iten dutela hobea da, balio gehiago dakite. Nik uste askotan dela segurtasun kontua. Nik uste orokorren gizartea daukala oso barneratuta gizon bat, nahiz eta barrutik kaka egin dagoen, asko segurago dagoela emakumea baino. Askotan hitz egiten dugu emakumeek beti erakutsi gutela txikitatik oso estrategak izan behar deula, gauzak oso ondo pentsatu daiteula, emakume gehienak oso perfekzionista geha. Eta nik uste hortik ere bai joala, guk behar da ez deula oztopo bat aurrera egiten, ez bagode oso seguro, eta gizonak, bai ningo eta behar. Eta nik uste hortik ere asko jotzen da. Izan daike, karo, horrek bai gizartetik datorren zerbaia. Azkenen gizonezko gaula ezi balima, eta magoz gaula ezi balima, gero bere profesiotan ebai, hola erakusten du, ez? Claro. Eta pena bada, emakumezkok bai medikuntza munduan, bai musika munduan, bai kazetaritza munduan, eske balio dutenak eta dakitenak pilo bat eta ez dienak hain kontutan hartzen, baina eske denak politikan, eske dena da berdinez. Eta beti gehi erakutsi behar hori dugu. Hori da, argi utzi behar hori nik ere badakit, zerbaitegatik dago. Demostratu behar dizu modu batea o bestea, lan gehiago inez, balio ezula. Eta ez da kasualidadea, bete guztietan pasatzen. Bai. Zuarez ikundustria barrunean da, ikustezu edo nabaritzezu musika munduan emakumeek beste erabatea aurkeztu behar diala serio goatzeko? Nik uste dut, aldaketa datorrela askoz atzeagotik bezala. Saia aurkezpena. Da, nola sortzen den ja, emakume bat eman dauket musika proiektu bat, eta berdin doze genero da, berdin doze irudi eman nahi doan, ez klasifikatzea, hainbeste. Bestela, gero aurkezteako garaian, askotan nik uste hor atzetik edaukezun, dirue jartzen duen hori, diskografika hori, o lo que sea, eskatu bizula. Hobeto inau, hobeto jeluko ezu asko gehiago, hobeto ikuzu asko zentzule gehiago eta hobeto hola eta inbeste hola. Askotan irudiari lotuta, musika motari lotuta, eta bukatzen duzu, enkarrilauta berriari genero berdinean. Bai, eta askotan da, beraiek eskatzen dizuten hori. Beraiek eskatzen dizuten, eta galtzen zua zure esentzien nintzako, eta nik uste gaur egun emakume askok igual ez dute, ez, nire movida, eta ez ditu pasotino. Berintzait entzule gehiago dituten edo ez, nire movida. Bai, baina azkenen bada ikasketa luze bat, zuetan bat duze 10 urte, onela 10 urte, ez ere zuten behar gain argi dukiko. Eta berdin izango duen. Norbaitek esaten baizu, hau hobeto da, zeba esango ditu ez bani batekizu. Igual hobeto, niretzako hobeto da profesionalki hau eta ez ez igual lortzen nahi beste gerozteatik. Behar dezu egitasun bat eta dezu rekordio bat, hasi berri izan ere daukezuna. Orduan behar dezu jende ona zure ingurun, jende ona, bilatuko dena ere bai zure ongizatea, zure personalidadea bermatu nahi ona eta pixkat lagunko izuna zu izaten. Zer bestela, negoziotik datorzenak beti bilatuko dute modu bat produktu saltzeko modukoa izatea. Bai, eta azkenean produktu zuzean. Eta produktu zuzean. Eta emakumez parimazea, argi ze pasako dan. Bai. Ez dakit oso ondo zer gertatzen den barrutik, oso interesgarri izango zen jakitea, emakume solistatan edo beraiek dienak pixkat proiektu horren jabea, nola bizi duten hori, porque pentsatzen dut oso potentea izango dela. Eta ikusiko dutela hori, pilo bat, zego azkenen geha talde misto bat, eta igual gauza batzuk bai bizi izan ditugu beste batzuk ezain beste, baina danen emakume bat proiektu horren jabe, pentsatzen dut hor potentea izango dela... Bai, zekixo guztiaztu daukatzen.
eta erabaki guztiak zuk hartu behar dituzu. Bai, eta beste pasatzen da inguruko zea txutxu guzti horiekin, eta bai. Bai, hala ere, badirudi aldaketa batzuk gertatzen ari dira, jaialdi dagokienez nik azken urtetan emakumeen errepresentazioa da igotzen ikusitela, baina hala ere oraindik gertatzen zait, adibidez, aurrekoan ez dituan EHZ festivalen herri urrats oain dela gutxi izan dela baita, beraien azken urteko helburua izan da emakume gehiago edukitzea jaialdietan. Ta nik askotan ez dakit helburu horiek nola hartu. Zeda, bale guai, baina eta bain arte. Ja. Zeba guai, eske helburu bezala, bira artista dauela Euskal Herriko emakume. Sanetzako helburu bezala esatea da, benetan. Eske bat zuzen bat aldedaren indan almakumez, posible izango zen. Bai, ja nire txibira bete pixkat. Alde batetik da, eskertzea, azkenen, gauza, berdintasun bat lortzeko bidentzat delako, baina aldi beren da. Osea, damakizu egiten ez dakitzen bagarren edizioa, eta oain, benetan. Ja, egia da igual fokoa oain daulako, pum, honetan. Inal izan dezuela. Bai, osea, 2025, 2021 mende, oain, existitzen emakume taldeek eta bezalarik eta darek, pillo, gauza desberdin pillo bat iten. Eta posible izan da hori hasieratik, baina, estruktura, gauza guzti horiek, itut ere bai jaialdik nahi do jendea etortzea ikustea. Arazo guzti horretan oinarrituz, tiratzen dute pixkat zerk emango bizibilidade gehiago. Erresa. Baina baita, penagarria da, antolakuntza taldeak pentsatzea gizonen taldeak emango dutela. Bai, penagarria da. Baina, mila taldea Euskal Herrin emakume solista, daukatela kriston audientzia. Jaialditan, Bai, nada. Uste arazoa badala errotik aldatu barran zerbait eta horregatik iritsa zaitain zai eta hain beste lan eskatzen nahi dana. Hain motel doana. Bukatzeko eskatuko reflexio bat, zure ondorio modura igual atalanetakoa. Zuk adibidez, nola ikusten duzu bai orain emakumeen egoera, eta zuk ustezu hemendik urte batzuta hau aldatzen jugala, ze beti oso motela da, eta adibidez aurrekon Sara Aransorekin hitz egiten genuen, damakigula hainbeste urte borrokatzen, eta eskerrak borrokatzen jarraitzen dugu, baina iritxera puntu bat super nekeza dela. Ja, Sarak abiz esatezun, behar dauzkala momentuk. Batzutan borrokatzeko goga dauka, borrokatzeo, baina bestatzutan esateu bera. Jazta. Bai. Ez diazuka xengo, ez duka ez nola ikustetu gora. Nik uste dut, nire ez pasatzen zait, gaztetxoagoan nintzenen, ikastolen batxillerren karreran, askoz gogo gehienokela borrokatzeko. Eta gero baita, bizitzan aurkitzen zaz oztopok, ezagize, beste responsabilidade batzuk, lana, no seke, enkajatu nahi dezu hemen, enkajatu nahi dezu hor, eta zoaz zuzten pixkat burruka biek alde batea, eta nik hori nabaritzen, edo igual uste dezu burruka hori galduta bezala, galdutzat ematen dezula pixkat, eta orduan esaten dezula, bueno, bai, borrokatuko dute beste bategatik, atzetik datuzenak. Eta askotan mintzatzen dut horretan, nire burua ikusten dut hain dela, ikastolan, 18, 19, 20 urtekin, eta esaten, askoz, gauza askoz egiten ditu, aktibagoan nintzen askoz, gauza guzti hauetan, ezakit, itxialditan, manifestazioetan, karrerako diskursoa, askoz proaktibagoan nintzen, eta egunerokotasunakin, rutinakin, ezakize, komodidaden sartzezea, eta, karo, burrukatze horrek eskatze dizu, konfort hortatik atera, esfortzu bat jarri, askotan, ezer ez dezula lortuko gainera jakin, eta jarraitu. Eta nik, Sara Alonsokin bat, momentu dauzket, baina hola orokorren egia denborak nekatu zaitula eta atera bat deu indarra zati bestela. Dena atzeko iuzten mali madiegu gero pasako da berdin. Esatuko gara ziklo baten momentu bat itxuka bukatu eta berriro hasi beharra dela borroka, eta horri jarraipena gamar zaio. Baina egia da, igual Euskal Herrin ez da horre beste entzutatzen, baina batzutan radio ematen dit, ez dala emakumeen borroka bakarrik. Bai, totalmente.
Eta beti ikustitut emakume borrokatzen bere espazioagatik, baina eta orgoran dauden gizon talde famatuk aldutera bere laguntza eskani, aldutera espazioa gutzi eta konpartitu. Ja, hor pentsatzeko bai sartuko dela pixkat konflikton nik nahetean, Claro, festegoitan nola utziko dion nik beste norbaiti leku ez? Ja. Orduan, bai, arrazo guztiak ez denon borroka da, baina ez bageagu aurreatzen, ezakimizio zen hartuko genuken, bai. Bai. Eskerik asko Ane zure ikuspegia partekatzeagatik, eta batez ere musikan egitura hobetzeko industria hobetzeko zure ikuspuntua emateagatik, azkenen ikusten badala garrantzitsua hor aktibo zabiltzatenen ikuspuntua ezagutzea. Azkenen nik uste delako errealitate bat jakin behar dana, kasu honetan ez bakarrik musikan eta medikuntzan baita. Eta eskerrak eman egizkizut, diskurtso horiek egitatik, eta azkenen, oain nahizte igual ez aktibo egon, nik uste zure diskurtsoa hortze dagoela, eta aktibutasun hori berdin momentu egizula. Eskerrik asko. Eta zuei, hurrengo atalean ikusiko zaituztet, eta mila esker gaur ere gurekin egoteagatik.